Ba, niretzat ikastola da etxea bezala, oso oroitzapen onak ditut nire ikasle garaiaz. Egia da, ba, garaian geneuzkan baldintza edo baliabideak, ba, ez zirela egungoak bezain onak, baino ez nuke deusengatik aldatuko. Jaso genituen balore eta balioak, ba, baldintza horiek kaskarrak deitu daitezkeen baldintzak gainditu egiten zituztela eta iruditzen zait gaur egun naizena, ba, horrek ere eragin duela, ez? Guraso gara ikastolan, niretzat ez zegoen beste aukerarik. Ez da eztabaidarik egon zergatik jarri haurrak ikastolan. Uste dut ikastolak herria eraikitzen duela, ez dut dudatzen, nik jaso nituen balore eta jaso nuen hezkuntza ereduak ba segitzen duela Seaskaren barruan, hori da hartu genuen erabakia eta ez dut uste atzera egingo dugunik orain, ze haurrak ere pozik etortzen dira ikastolara. Ni hemen ikasle hasi nintzen duela laster 30 urte, eta hemendik dudan oroitzapen nagusia da beti senditu izan naizela familia handi batean bezala. Garaian egia da ikasle gutxi ginela eta hurbiltasun handia genuela bai ikasle artean bai irakasleekin. Eta gehienik atxikitzen ditudan oroitzapenak dira alaitasunez beteak eta besta giro inguruan, olentzerotan, ihauterietan, emanaldi denborak ere, eta nola ibiltzen ginen hainitz gela batetik bestera, antzerkiak ematen, kantuz, hara, iduritzen zait bazela goxotasun bat, eta ni hasteko beti plazerrekin eta zoriontsu etorri naiz ikastolara. Aurtendik nire alabak ikastolan hasi dira, orduan guraso papera hartu berria dut, eta egia erran ez dugu gogoetarik ere ukan eskolatze lekua hautatzeko momentuan, guretzat segida bakarra hau zen ikastolan ematearena. Sinisten baitugu hemen transmitituak diren baloreetan eta guretzat hori da garrantzitsuena. Buraso izan naiz, baita erakasle eta zuzendari. Gogoratzen dut hemen urte onak izan dira, oroitzapen ona ditut, ikastola eta bota Seaska, egia erran. Guraso nintzelarik, sartu nintzen inplikatzea ikastolako bizitzan festataldeko, bereziki festataldeko arduradun bezala. Erakasle bezala hasi nintzen, ikastola zaharra deitzen genuen. Eta garaian ikastola zaharrean, bazuten futbolean hartzeko leku berde handi bat. Eta beti gogoratuko naiz, Amets Arzallus genuen garaian ikasle, bere lagunak futbolean aritzen ziren eta oso gustukoa zuten. Eta erran ginelarik ikastola berri bat izanen zutela, izanen genuela eta utziko genuela beste ikastola zaharra. Amets gogoratzen naiz, kasi nigarrez aritu zen, eta futbol zelaia zer, ez dugu nahi ikastola berria, nahi dugu ikastola zaharra. Eta garaian, erronka nagusia zen, garaian aipatzen nuen 1985ean o lauean edo hasi nintzen ni, zailena zen gizartean euskarak lekua izatea eta euskararentzat irudi positiboa izatea, zeren garaian euskara zen gauza bat, hizkuntza bat, ez zena beharrezkoa, pixka oso baztertua zen, frantsesa zen nagusi hemen, eta jendea gizarte gehiengoa, gizarte gehiena euskararen aurkakoa zen, eta ikastolaren aurka, baina, gorroto zuten ikastola, ez zuten, ulertzen zegatik, ikastola bat egin behar zen, denak ziren eskola frantses publikoarentzat, eta euskara eta ikastolak baztertuak ziren erabat. Eta gero ikastola hau pixkanaka pixkanaka handitu da, eta ikastola hau berri hau egin zuten 1996an, ez banaiz nahasten. 2013an ireki dugu haurtzaindegi bat, txikitxoko deitzen dena. Orain nire lankideak eta ni gu ezagutu dugu Gazteluzar, ikastola. Eta nahiko txiki geratzen da, baina, garaian, eta, bo, garai hauetan saiatu gara ahal bezainbat handitzen, eta espero dut hemendikan aurrera ere etorkizunean ikastolak handitzen joango direla eta euskara zabaltzen arituko dela, hori baita nire asmoa eta gure asmoa uste dut. Ikastolaren etorkizuna nik oparoa ikusten dut. Ikasle kopuru handia dago, sehaska ere handitzen ari da, beraz ez dago motiborik 50 urte bete eta gero zerbait larria gertatzeko. Nik uste dut osasuntsu dagoela, daukan bemol bakarra izango litzateke, bi egoitzatan banatu egotea, ez? Beraz, zergatik ez, 51 urte betetzerako, ukan ahal izatea egoitza bat eta bakarra Hendaian, gure ikastolak, baina gainontzean uste dut etorkizuna irabazia duela. Etorkizunari begira, erranen nuke ikastolaren garapenari doakionez, gehiena irabazia dela. Aldiz, beti badira erronka batzu defendatzekoak, besteak beste ikusten dugu euskaraz azterketak pasatzearen gaiarekin, oraindik bada bidea. Eta bestalde, espero dut ere hezkuntza lehentasun gisa kontsideratuko dela, geroz eta gehiago, haurren inguruan ari diren langile guzientzat baliabide gehiago eskaintzeko eta bakoitzaren beharrei hobeto egokitu ahal izateko.